Maria Diaz Arokoak, Bizkaiko ipar-mendebaldean dagoen hiribilduaren sortzailea, Portugalete. Ibaizabal ibaiaren mendebaldean dagoen noble bila da. Badakizu Inglaterrako eta Bilboko burgesiaren udako etxeen lekua izan zela? Mahastiak landatzea oso jarduera garrantzitsua izan zen. Horietatik txakolina lortzen zen, inguruko ardo tipikoa. Eta ardo horiek buztinezko jarrietan zerbitzatzen ziren. Horren ondorioz, bila jarrilera bezala ezagutzen da ere Portugalete. Eta hemen bizi garenak. Naiz eta gure gentilizioa portugaletarra izan, jarrilleroak gara. Eta noski, Portugaleteko erakargarritasun turistiko nagusia Bizkaiko zubia, Puente Colgante izenez ezagutzen dena edo Puente de Bizkaia. Ezagutu herri edera hau. Agur!